amaituta gaua, ez gaituzte isildu. Jende desberdinak gera, ilusioarekin, eta udalera nahi dugu haize berri bat sartu. Azken urtetan ez gehi izan udaletxen, baino zorrotz jarraitu dugu gaina arte induna. Eta iruditzen zaigu asko zobete ingo deula. Ilusio baina gogo eta borondate dakau, eta bide honeak guaz. Ez gera berdinak, ez dugu pentsatzen berdin, baina elkartu gera denok proiektu bat eta modu berriekin eiteko Zarauzko udalepen beharrak, hiritarrekin batea. Gaur eta hemen, jende multzo bat bildu gara. Gutariko bakoitza adin, auzo, kultura politiko eta ideologia ezberdinetakoak eta. Baina denok dugu abia puntua eta helburua bera. Geure ezberdintasunak gainditu eta batzen gaituenetik egin nahi dugu politika zarautzen. Horretarako, ilusioa eta borondatea gerotzat nagusi gizara hartuz, hautakitza anitz eta ezberdina egin dugu. Herritarrok osatzen dugu zerrenda hau. Gutariko inor ez da aurrez udalean lanean aritu. Gu garbiak gera. Ez gaitu politikoen inongo gaitz, nagi edo bizioak kutsatu. Ilusioa eta gogoa da gure gaitz bakarra. Zarautz hobe bat nahi dugu. Gu ez gara iritzi bakarrekoak. Gu ez gara modu zehatz batekoak. Ordezkatu nahi dugun herriaren isla gara. Anitzak, ezberdinak, borondatetsuak. Un egokian gaude gainera. Gaur egun, inoiz ez bezalako ilusioa sortu da gure herrian, bakegintzaren gainean. Uste dugu konponbidea topatzeko garaia dela, behar den moduan, elkarrizketaren bidez, denon arteko adostasunez aurrera egiteko. Eta ziur naiz bide honean goazela. Zarautz da gure kokaleku ordea, eta udala gure lan tresna. Udal funtzionamenduan parte hartu ezarren, zorrotz jarraitu dugu Zarauzko udalak egindako lana, eta aurkeztea erabaki dugu. Gaur hau dagoena baino egoera hobe bateagora eraman dezakegula uste dugulako. Tradizio politikorik ez dugu, baina horregatik ez gara ez gauza. Inork baino borondate eta gogo handiagoa dugu lanerako, eta talde oso ona osatzen dugu, bilduren zerrendetan goazenok. Sentsibilitate, adin, pentsakera, sentimendu, auzo, sexu aukera, genero ezberdinak biltzen dira gurean. Horregaitik, buru ezberdinak garelako eta ez garelako guztiak berdin, mila ideia ditugu gure herriarentzat. Eta adostasunetik, gardentasunetik, elkartasunetik, eramago ditugu aurrea udalean. Proiektuak aurrera eraman bakarrik ez, gauzak egiteko moduari ere garrantzia emango diogu. Herritarren iritzia kontuan hartuz. Azken 4 urtetako kudeaketari haize berria emango dion indarra izan nahi dugu. Ari asko matasa bakarrean bildu gara. Etor zaitezez, zeu ere gurekin, eta Zarautz berri bat ehunduko dugu matasa honetatik.